Kasu honetan, ze tresna digital erabiliko dugun feedbacka emateko eta bere zergatia azalduko ditugu. Vale. Orain arte, pixkate aurrebalazioa egiteko eta modu simple batetan Google Forms erabili dugu eta orain erabiliko duguna da Moodle plataforman sortutako kursoari jarraituz eh, galdetegia. Vale. Ikusten duzu hemen Moodle plataforma, hemen motor termiko eta sistema eta osagarritan ari garela lanean, hemen daukegu bai azterketak, abisuak, ezagutzak, bai motor termikoena, sistema osagarriena, praktikak, jokuak, aurrera ezin froga, eta orain azalduko duguna da feedbacka nola ematen zaien galdetegi baten ondoren. Vale. Hemen daukagu adibidez galdetegia, eta galdetegia egin ondoren guk lortzen dugu zein erantzun egin dituzten eta ze mailatakoak izan diran. Erantzun horiek ez badira egokiak, esaten diegu zergatik ikusten dugu ez direla egokiak eta ematen diegu bidea lan hori lantzeko. Vale? Bueno, zenbait modutara hau adibide bat besterik ez da. Vale. Ikusten dugunez, bai, irten naiz. Baten, ikusten dugunez, hemen, galdetegitan, ematen diogu feedbacka, nola egin duten galdetegia, eta falta zaiena lantzeko bidea jartzen diogu. Vale. Galdetegia, modu honetakoa litzateke. Vale. Berdin da. Galderak egiten dira, modu ezberdinetakoak, eta horren arabera balorazio egiten da, irakasleak jasotzen du, eta gero feedbacka bilatzen dugu, modu honetara hemen dagoen aukera baten bitartez. Aukera hori da retroalimentación global. Hemen jartzen digu guk ikasleari zer ikusi dugun bere galdetegi horretan eta zer egin beharko luke hori hobetzeko. Vale. Hauxe da guztia. Eskerrik asko.